Kaixo Joseba, egunon, ni Miguel Cruz naiz, ongi etorri Tolosara eta Alejandro Goya Arategira, txuletaren tenplua. Arategi hau nire aitonak irikizun, orain dela 51 urte, familin jarraitu duen negozioa da, nire amak gaur egun hemen gukin lan egiten du, eta ni orain dela 3 urte hasi nintzen familiko negozioetan muturra sartzen eta nire lankietatik eta ikasten. Guk gure ganaderi propioa daukau, Legorretan, handaukeu baserria eta idik azteiteu. Fama puntua lortu dutela, beraien iritsi dian tapainagatik. Bezuinaz, zan idi bat, orain dela 11 urte ingurua hilgenduna, eta batituzun kanaleko rekorra. 1250 kilo inguru pixatu zula, gutxi gora bera. Bertan hazitako idik, arategia ekartzen ditu, saltzeko baserra, gixatu egiteko, eta gero berezitasun bezala iditxorixoa egiten deu, gure izen propioakin, eta egia esan da produktu bat oso berezia, leku gutxitan ikusten dana, eta arrakasta handia daukera. Azken urteotan, 21 urtetan, murgildu gen nolabait, txuleta espezialidaden. Txuleta, entrekota, eta zarran solomilloa. Gaztenare lan egiten dugu, baina hemengo berezitasun nagusia zarran aragia izango zen. Eta baina erakutsiko izue, pieza noblenakin ze parte dauzkeun eta nundik aterat eta nola manipulatzea iteun. Hemen daukeu txuletero bat izango zana, eta bere pieza desberdinak azalduko izkizuet. Hemen izango genuke txuleteroko lomo altua, eta erabiltzen dugu txuletatako. Estutzen di joan einen lomo bajun sartzea, hemen gehien bat deshuesatu eta entrekoteiteko erabiltzen deuna, eta hemen ikusten dugu pieza da zarran solomilloa. Daude korte mota desberdinak, hemen erabiltzen dugu korte europeo deitzen dana, baina hemen postiako ezurra luze gutziko bagendu, lortuko genduke tomahawk txuleta. Lomo bajoa jetxita, guk hemen deshuesatu eta entrekota ateratzen dugu, eta dau beste korte mota bat deitzen dana tibona, eta izango zala azkenen txuleta eta solomilloa elkarrekin ebakitzea. Azkenen T forma bat lortzen dulako korteak, txuleta, bizkarrezurra eta solomilloan parteakin. Ebaki mota hau zailagoa daiteko nolabait, hemen dana esku ziten dugu, labana eta aizkoa erabiliz. Eta korte mota biteko zerra beharko genduke. Eta besteik gabe, oain atako izkizue, guk erabiltzeiteun pieza desberdinak. Solomillotik hasiko ginake, hemen inbardana da, labana, bizkarrezurran kontra jun, alik eta aragi gutxina ezurren usteko. Suerte daukeu, solomilloa dela aragi bat oso xamurra dana, orduan gero hemen kostiatako ezurren kontra, pixkat tiraka ikuste dugu, nola beha bakarrik ateratzen juten dan, eta pixkanaka, solomilloa ateako genduke. Jarraituko genduke, entrekota. Hemen ikuste dugu kostiak, eta beti pixkat beraxeo mozten dugu, eta hemetik atako genduke, lomo bajuko entrekota. Nik entrekota esan dizue, baina momentu honetan ezurrakin daukaunez, lomo bajuko txuletak izango zian. Entrekota bihurtzen da, behin deshuesatutako garaien eta ezurrak entzen diogun momentun. Eta bukatzeko txuleta, etxeko erregina. Gu beti lomo altutiken bajura mozten deu, orokorren, lehenik eta behin daukau txuletako tapila deitzen dana, guri da aragi bat etzeguna enxamurra iruditzen, orduan tapila hau kendu eta garbitu iten deu. Muskuloa beak esaten digu kortea nun eman bar dion, baliabide asko mateizkigu, gixatzeko oso xamurra gelditzen den parte bada, eta bestela zarran hamburguesak iteko. Jarraitzeko, txuleta mozten hasiko ginake. Hemen ebai, lehenik eta behin, ingo gendukena da, aurpegie garbitu. Aurpegie garbituta beste itxura bat hartzen dio beti. Kortea, txuletako parriako ezurrez ezurriten saiatzea. Hau betire, bezeroan eskura uzten dugu. Eta hemen izango genduke gure lomo altuko zarran txuleta. Baina, honei falta zaio, itxura pixkat aldatzea, gehiegi dauzkan grasa hauek, betire garbituta zerbitzatzen diteu, eta bizkar ezurreko ezurrau kentzea. Joseba, nahi ez zuen, hemen itxitizeu, Karnikas Alejandro Goyan, Tolosan, olako produktukin. Agur!